Baldakizuen nor topatu dudan gaur Lizagazarren adarren puntan, puntxaren puntxan, txoria? Ez. Asier Lizarralde topatu dut, bai, ze, kantari? Ez. Bere zagarran duen puntxak kimatzen, bai, eta baldakizuen nundabilen, bidian dao, eta laizter izango da gurekin, kosinatzen, adi lagunak. Kaixo lagunak eta Asier, ongi etorri, zer moduz? Ondo, hemen, bai. Ze, Bikotian eta Martin txikila ja hasiko goan pixkat ez da, nula gaitu? Bai, Sagasti xan lanian, probatzen. Danak imatzen, Bai. Katxila, amar. Bueno, guain sasoi betian nengo zate, ez da? Dana bukatu berra, ez da, kimatzia? Bai, bukatzen gabe, da eman diogu egurra, Sagasti xari, eta, oen geho frutu etortze segun. Zeuru etorko zeizula eta eharra gaina. Bueno, zenbat sagarrondo dazkazu zuen etxe huelta hortan? Etxe hueltan ditugu 2.300 bat landara. 2.300? Baina gero reportean esate guan, elozun da beste nun baiten da bazkazuelare bai, ez da? 6 herritxan dakagu. 6 herritan, Elgoi barren, gau plantxi, elozu, askoitxi, azpeitxi eta arruen. Eta dana batea zenbat? 2.300 biderbi o getxo? Ez, bestia franku handia, baina saski bat hektarea. Sagasti, bai. Karo, zuenak linia intuk, ez da? Zean, linean, ez da? O nola esate zue? Bai, dakagu enparrauta. Muro frutal izaten dana, eta azkenian hor ditugu elgoi barren, dana golan. Bestia frankuan, ondixea. Bestia frankuan, leno makatzatik atetako leheneko... Ados. Eta, bueno, ikusiet, horre reportean zenuen Madalenak eta hasi bertzinatela iten, da ikustet ja hasi zeatela, ez da? Bai. Dana horre, lortu dugu ekologikoan, behatzi produktu ekarri itxugu, aurten ja behatzi eta aigera itzen beste inbazte. Hor, esan dezuena, ez da, ospina, zardua, zukua, Madalenak, bestia, orujua, zer dekori? Bai, usuala, aguardiente... Aguardientia. Berroi gradu ditxu. Vale, eta giore bai, hor, konpota eta... Dakau konpota, mermeladia, dultzia, eta bain dugu nolan esperimentu bat eta 1 litro sagardo sumokin, eta gu sagarran kontzentratua. Ona. Bueno, zugalden zemuz moldatzeaiz. Bueno. Aritzea laiz. Bueno, horri txot. Ama beti hobeto, baina... Ama beti buru belarri. Hola, hain fuerte, aman jana. Bueno, launa, gaur elkarrekin ikusiko zuen barazki talu egingo deu, osagai berezigin beteta, eta aldi berian, Asierren lanak ezautu. Adi launak. Bueno, lagunak eta Asier, garatuko izuet, pausuz, nundin noeliko gehan, barazki talo hau iteko garaian, beste osaia hau guztiekin. Ingo deuna da emendakau kuyatxua, eta zenailua, ingo deu, zenailua zuritu, eta kuyatxua uretatik pasa, garbitu, eta raiatu ingo deu. Behin raiatuta da honian dena, bertan, bi arrautza sartuko izkio, gatza pixkat, eta hori ingoitugu taluak, horrekin. Eta izango da, gaurko plateran, oinarria, opila. Eta hor gainean jarriko deuna da, tipula moria goxatuko deu, behin goxatuta donean tipula moria barren gorri botako xio bertara puisketetan, gio zagarrare bai, zurituta mamila puisketetan botako deu, tafeta gaztare bai. Eta hoi listo dakaunean, ingo deuna da beste sartai baten, aragila xerratu, pasa sartaietikan, eta dena elkartu. Eta nasketa honekin ingo deuna da talua bete. Baina gero saltsa berezi bat ingo deu gainetik botatzeko. Saltsa berezi horiteko, ingo deuna da perexila hartu, martorria hartu, tipulan berdia, baratzuri bi ale, limoian birrindura, zuku pixkat, eta dena birrindu ingo dugu. Eta dena birrinduta dagoenean, siapiare botako jau bertara. Siapia eta oliluare bai. Eta gero hori erabiliko dugu, bataluan gainetik botatzeko. Ados? Pinta hona? Bikain. Bueno, martxan jarriko baitu lanian, bale? Inberdeken aurrena dek, azena jo hau zuritu, kuia ni garbituko jat, kuyatxua, uretatik pasa, eta raiatu ingo jau, bale? Puntiak kendu baino? Bai. Igualdik, ez zakendu punta zeatikan, hola gero raiatzen azte izenian, sustarra hartukoek, eta horrekin gelituko gaiz eskuan, da hori gero betako dugu organikoa, bale? Hau garbila dakau, bale? Emango jatemen ontzi bat, bertara botatzen juteko dena,
Eta nola ez, hau raiatzeko, bale? Hemen jartzea horrela, astea azena joakin, eta honekin berdin jaingoek. Hola hasi, eta hau erdila hola ingo dugu, bale? Bale. Venga, Asier, hoire kontu, eta nik ingotena da, tipula goxatzen jarri. Ze musko guzta lehen urtean, bueno, guain ja, lehen urteako itzengo jau, ez da? Urten guain kimaketa lan egiten biliko esate, ez da? 2008an usta honek egin duen, bai. Azkenean Elgoibarren gutxio, baina arrua azpeitxi eta askoitxi bastante, berroi bat tonela da. Ona. Eta, gero eta gehiago, zuazte urtero gehiago hartzen, hau ez alda izaten zagarra urte bat bai, eta bestian ez, baina, bueno, leku desberdinetan eukita igual kudeatzen dezu beto, no, ze? Bai, azkenean 7 hektarea eukitzea dakaguna da terreno diferentiak. Baten euskixia geixo, bestian gutxio, alde batian lurro biaua, arru aldera kosta geixo egotea. Bai, ikusi duguna ere bai, zueit diferentia badauz loraldixak ere bai. Batzuk lehen nuogo bestia beranduago, eta hola batzuketan gehiago matei eta ez da gutxio, ez da? Hori da, bai. Bueno, eta horre reportaian esaten bezala, dana bertako zagarra dazkazue, ez da? Ze zagar mota dazkazue? Bai, bertako zagarrak, dana zagardotako ditugu, beste batzuk baitxugu sartuta Floribunda izango zena Gran Smith eta Fujixa. Eta eukitze ditugu, errezila, patzolua, urte bitxiki, urte bihaundi, reineta ere bai, hori janzagarra, baina gero zagarduari, sumuari eta beste produktuari sartzen diogu, janzagarra. Azkenian bere propiedadia ematen dio. Bakoitzak bai batzuk bere bisitasuna, bestia gozotasuna, bakoitzak beri aportatzik, ez da? Hori da, bai. Orduan ez dituzu zagar guztiak gero elkartu eta upatekin gauza zagar bakoitzak bere lekura jutek, bere produzioa juten dek? Bueno, eukitzen dugu, egunero jasotzen dugu 700 bat kilo. Aurreko urtietan 500, aurten ekarri dugu beste prentsa bat. Deitzen duguna da, jaso 500 zagardotarako, 200 sumotarako. Orduan, azten gera, eta dana gamagoz baride baino gehiago sartzen dugu, bakoitzian. Bai zagarduan, bai sumuan, eta gero beste batzuk juten gera kolkora jaso. Kolkora jaso, zagar honenak hartzen ditugu, eta itzen duguna puria, mermelada eta dultzia. Zagar guztiak erditxikan moztu, ez dugu botatzen esplagizidarik eta espestizidarik, dana itzen dugu ekologikoan. Orduan ikusten dugu, bitxo horikan, hemen egolikea bitxo emat barruan. Sano da hon, ez? Bueno, bitxo alimaka sano da hola seinale. Bakarrikan bitxo agaten nahi dela, ez da? Eta hori kendu itzen dugu. Eta hori gaina, ikusi nian erreportaian, gaina hor ganaua gazu, ez da? Bai behiak, gardik, eta ari emate jozu. Dana ari botatzi dugu. Harek ere bai gustora jatute zagarra. Bueno, eta proiektua, hasi zan, bueno, kontatu zenun erreportaian ebai, hor hasi zinala zagarrondo batzu zen dituztela, baserrin, lagun artean hasi zinatela hor zagardu egiten, eta noaino iritsi zaten, ez da, urte gutxian, ez da? Azkenean aurrengo produktua zagardu izan nuan, baina gero ja profesionalki hasi zinanean, ja zagarzukoak inda gainutzekokin hasi zinaten, o nola izan zen ibilbidea? Bai, lehenengo hasi ginen izan desu muan lagunekin, hasi ginen, zagardua itzen, lehenengo egurrezko kupel baten sartu, txarra uten zen. Pasau genuen, venga, vinagrera itxea. Gero hartu genuen urrengo urtean da, segitxu, eta, bueno, obio, holan pixkat obio, baina onjokan esan urtetzen. Zose falta. Orduan, vinagria hasi ginen itzen da. Urtero vinagria iten, urtero vinagria, baina probak itzen da, azkenean lortu genuen zagardu ona itxia, garbitxasuna. Azkenean, garbitxu, zagarra hasi ginen garbitzen, dana garbitzen, tubo garbidu. Garrantzia hundia zekak, ez da? Eta horri ikusi dugu garbitxasuna ondo eraman eskero, produktu honetatzen da. Ondo. Bueno, eta zukoa adibidez, esan dezu, alde bateak lagatzezula zagardo iteko, eta beste alde batetik zukuak eta gaz, baina azkenean zagarduan oinarria ez alde zukua. Ez alde zuku berdina. Zuku iguala da, baina zagarduantzako itzen duguna da filtraje gutxio jarri, bai filtruo jartzi dugu, baina azkarra hua izatea, gero fermenta huitzen da. Orduan, hor bia ditu propiedadiak, ez diogu kentzen hainbeste zikintasun hori, zagarra dakana, ikileike duena. Baina zukuari itzen dioguna da, bai, zukaldeko tela pare bat jarri, eta litro minuto etatzen dugu hor. Poliki, eta filtratu bateatzek eta garbitxo. Zumo garbi-garbitxa. Eta hori adibidez, ja zuen upategian pasteurizatzen zu eta dana? Bai, bertan. Hasi ginean eta gendun zagardu eta sumua Elgoibarko 125 metro kuadrauan, eta 2008an lortu dugu 1000 metro itxia, eta
lau obradoretara. Bai. Bate sumua, membrillo, mermela, konpot eta kontzentrauak itxeko, bestia boieria, magdalenak eta atzeko, gero sagardua itxeko lekua, eta gero fabrika de vinagre. Katxiz, bai. Fabrika de vinagre hori ikusi nian, bai, zeu upate gila nolaka zuen egurrezko, ez da, barriketan da dana. Hori da, bai. Bueno, eta, hau guztia, oidek, gauza eharradek, lagun artean hasi, baino gero, bikotia bota, eta hogi bide bilakatu, ez da? Hori segulako kanbio izango ban, ez da? Guztua, baserrin da eta guztua, ongoituk, ez da gurasuak? Bai, azkenean, nik esatot, nik kalian jaionez, baina baserriko dolak, esatot. Igual batzuk izango, hau kalekua beti. Bai, hori beti izango baserriko antza kalekua, eta kaleko antza baserrikoa, ez da? Hori da, bai. Azkenean, lagunekin hasi, sagarrak galtzen zauzelako, eta gero, han ezautu nuan, daneri kontau nion proiektua zenakan buruan, eta berak lagundu zian, nik eskuak eta, bueno, horak eta dana imaginazioa, baina idazten atzeak. Hanek lagundu ikortan orduan, eta? Hanek lagundu dira. Bizita honetan bikotia, bizita honetan familia, inberdikona, ez da? Bai. Aladek. Bueno, eta, hasi zinaten, baina zer nolako obradore montatu, upate gilea, zagarrondo gehiago landatu, egundeko kristua, ez da? Bai. Eskerrak familiziak lagundu digun, bai, azkenean dirua eta bai, hipoteka bat ere eskadugu, hori da zaiena, gero jendia konbentzitzia, esatea 4 urtean ingo zula proiektu hori dana eta 9 produktuetarako itxuzula, azkenean abeaniko bada, sagarrakin, hartu sagarra, hori sagar hori hartu, eta horrekin ze ingo dugu, galdetu. Eta orduan 9 produktu eta itxugu 4 urtean, da jendiak zuen sinisten. Leheno baserritan bakarrik ateatzegoan, noide zagardua eta listo, ez da? Bueno, baten batek ite zilan zagar gozua eta olakoen bat, baina etxe rarotan, ez da? Duan zagardu daiteko. Bai. Eta zuek, ja, atea dituzue 9 produktu, ez da? 9 produktu, bai, eta gero tatzen zagar deshidrataua, baina hemen hau, zoze igual honekin ere, bai, ez da, zagarra txikitu. Bai, zagarra txikitu eta zera, talo batzu, zagarranak, eta kontuz, ideia gaitza gehiagi hartu, nahiko lan bakaketa, Honi azala bekendu? Ez, hori azala eta guztiko jo. Bai, indioek puntxa bekendu, tak, eta ja horrekin, eman eura, leku berdinetik, bai. Ondo, eta nola kudeatzen dezu edana? Etekiati gehiago larretan, zagaztitan eta bar, ane gehiago upategitan, baina azkenian, jode, lau obradore, bilon artian nola kudeatzen dezu edana? Bueno, jendiare bakasuela nian? Dakagu bat, bira orain hartu dugu, zagarretan hasi izan gurekin lanian, eta podatzen behakin ibiltzen naiz ni, eta bera da senegalesekua, basul isla batekua. Eta aposto dugu behakin segitzia, orain. Baina nik ibiltzen naiz zagaztixan, traktorakin, podatzen, lurra lantzen, landarak sartzen ditugu, biodiversitatea lantzeko, orain sartu dugu zagaztixan ere bai esparrago silvestre, usatzeko plaga bat, proba moduan da, gobal dugu ekarri hona eta hemen kozina hoke. Noski baiet, ekarri, hemen zehoz emango zio, etekin emango zio. Eta gero, produzio dana ni biltzen naiz, bai. Produzio dana ni. Da bera, ane, papeleua eta holan. Osea, papeleua, geixegi dau. Bai, Bai. Burokrazia. Burokrazia, mekatziz la mar. Bai, hor segitzen dugu. Bueno, hortu azte, buru larri eta ondo gaina, ondo, fundamentuak initen. Zagar guztik horre reportean esan duan bezala, ze garrantzitsueken heldutasuna ona eukitzia, ez da? Heldutasuna ona eukitzia eta zuek egiten dezuna ez zagarra zuaitzetik jaso, baizik eta itxoite zuen lurra erori arte, ez da? Bai, hori da, bai. Hori azkenean batzuntzako esatute, hori itxia galera bat izango zala, baina gure zagarra punto optimuan jaustia izaten da, ja hor dakala bere azukre optimua. Orduan, zagar horiek hartzen dugu, 700 kilo egunero, aizia badau bota askarro itzen digu. Aizia bali bau 1.200, no? Bai. Baina, prentsak ematen diguna dau, ez da hau besterik. Orduan, hartzen duguna da, ja zagarra bere gozotasun puntu horretan. Orduan, eta hartzen da zagarro diferentiak. Azten gara irailean, urria, hortzen 2 hilabete terdio juten ere, egunero. Eta desberdintasun asko ziok aurrenengo zagarra ondo, aurrenengo
iten dezuen prozesuetatik bukaraino? Bai. Zein gustatzen zaio gehiago? Jendei zein gustatzen zaio gehiago? Daneti dau. Azkenean guri tortzen da klientia ferixetan ibiltzen gera eta nahi gustatzen zait garratzaua, nahi gozu haua. Nere Andrei gustatzen zaio hau, gu jouten gera eta hau zuretzako. Orduan jouten gera. Eta ze ateatzen dek, behan du eroitzekena gozuago izango, pentsatzen jat edo ez? Bai, azkenean hau izango da, errezilgo familixako bat moduan, baina hori azkenean urria bukaera arteo sagarra hor mantendu itxen da. Orduan, gozotasun hori igarritxe zaio. Hartzen mozu irailean sagar bat, ez daka... Mikatzo egon gara, ez da? Bai. Badauze, klasiak ere bai, gozuagoa diana, San Juan sagarra esateana, San Juana bai. San Juan sagarra, nik baserri makau San Juan udariare bai, Hola txikilla eta goxo-goxua egena, Baina hori nahiko gazka retortitu, baina gozua ditu galdi berian, ez da? Bai, gozua. Azkenean, danetik botatzegunez, garratza, mikatza, gozua, orduan, ematen dio gure personalidadia. Bueno, launak, hemen lehendabiziko urratzak inditugu, Hemen ikusi ezu, Mordo bat indekela, oso ondo, tipula martxan daka, oire birrinduta, eta bitartian jungo gea, barin, baserrira, ikusiko zuen, behaien behiak ezagutuko ditugu, eta segituan gaude bueltan. Eguardion Joseba, eguardion denoi. Berriro ere hemen geha, Jacinto naiz, bari Baserrikoa, leheno Lumagorrikin izautu diezute, eta gaurkoan behiakin hemen geha berriro. Bueno, behiak guen Baserrian beti izango die. Garai batin gurasuk eta zituzten esnea jaisten ziren behiak, eta geho jarri ziren aragiteko batzuk. Eta guain momentu enten, daude arraza desberdinakuk. Jalagui bat, etxarolesa, mestizua eta limosina. Mestizua da, por ejemplo, hor dagoen hori mestizua da. Mestizua da itxekua, mestizua hori da, por ejemplo, frisona bat, angus batekin mezklatua, eta die oike oso humilia die. Bi gorrilloik die limosinak, txurilla da txarolesa eta bez txiki hori da jalagui. Oin dela azte bete jaioa doi eta hori da jalagui bat ere da hori. Hori erraza berdinekoa da. Hori da eskozesa. Batek ekarri zituen bidanian, morroska bat, Denis. Esan ziaten jalagui ziola arraza oso gorra zela, mantenimento txikilla zula, ez zula jaten hainbeste, eta hola gu bezalako terrenuntzako eta oso ganadu gorra zela. Orduan, bueno, erabakinun, prueba itxeko bat ekartzia, eta guain horren baitan ikusiko dugu, igual hemendikan urte betea denako loko jartzen ditugu. Leheno denak limosina egintxun, eta limosina berez da odol berekua. Eta gero problemak izaten dira, ume txikile jaiotzen denean, eta motxela baldin bada, haber zeinek ematen duen harri ezia, haber zein joaten den harren errepea, porque ya tiene viaje seguro. Eta orduan, txarolesa da askoze humilago, eta jalagui ere bai, eta mestizu ere bai. Orduan, bueno, azkenin eta behiratu behar da denari. Txarolesa frantzitik dator, oso mantzua da. Eta gaina umeke desentik egiten die, aragitako ere estimazio badauka, eta bueno, azkenin eukitzetikan, bat eukitzetikan, da zea bat ezela, hobi bat bezala. Azkenin gustatu egin behar da. Batzuk rendimentu ateratzeko eta beste batzuk gustatzen digutlako eta dena desberdin izaten da. Beti, eozin ganau sartzen baldin bada berria, kuadrilla berrira, lendabiziko unen borroke goten da, baina gainekun behan hartin ez dute inongo zeikan. Nahi bintzet, ez diate inongo arazoi jarri. Udara guztien pasete belardin. Eta neuan berriz, barruan jana eman eta ati erekit egunero kanpoa. Ganado klasi hau, ondo jaten baldin badu eta ez baldin badaka gozeikan, kanpun erki oten da. Jendeak esaten du, barruan hobeto oten dela, baina tripa bete ezkio kanpun erki oten die. Jaten dute lastua eta pentsua. Eta udaran kanpun dagoen belarra. Kilo gehiago botzen duena kasik da limosina. Jala hobeto ikusten berriz, txikilla, atzestua, eta ez du laimezo bakarra gorra dela. Eta limosina bere gorra da. Hemen dagoen kasik flojuna da txarolesa bera. Txarolesa da ganau handila ikusten den bezala, eta hemen da mendila
Eta mendian espaldi ma jogu laguntzen, hau egiten du potx. Salmenta, bueno, batzuk igual hola partikular, igual hola izagunak hola kongeladoreko, eta gero hor daukat harakin bat, horretan bertan, urina, eta be emateizkat, beak indekat harremana, eta zein txokor baldin madut edo behi baldin madut deitzen dio, eta beak ematen di. Bueno, Joseba, izagutu zuten nebeiak, badak izuten honagon errenteko barin baserrian, eta nahi dekenin bisita bat egitea, edo behi jaten batea, nahi dekenin etorri, gomidatu izango jai. Aio! Haupa, Jacinto, eta gora ire oilaskuak ezautu genizkiela aurrekoan, eta guain ehundoko behi askak, ze ondo zaitzin duken etxeko gana guztia. Bezarka da hondi bat, eta urrenguan honea, torri berkoek. Asire bi erreportai hain zitun, da hirugarrengoan hemen ziok, ez da? Aber, ire sukaldaritza doaiak nolgako dituken. Bezarka da hondi bat, eta urren arte. Hemen txe, tipula itxura hartzen nahi da, berta guain botako ditut barren gorrik, gero zagarra, eta bukatzeko feta. Eta zukin gozuna, nasketa, taluana, bukatu, bale? Erraz, bi arrautza bota, gatza pixkat, eta dena ondo naztu, bale? Zuen txosu, hemen o... Ba, hemen txe kaskatu onduan, da gero hemen txe laizkiak biazalak, eta listo, bale? Iepa, behizako, ia kaskatu jo. Venga, bagitxastik txerrek etxarraka. Bueno, hor ikusi ni produktu bat, zagar kontzentratua, ez da? Bai. Hoi ez dit ezautzen nik, baldakau ikustia. Bai. Bai, karri honea eta irikita, eakutsi guri zer dan. Zertako erabiltzea hori? Bueno, hau da, indogun aurten esperimentu bat. Bai. Azkenean hartu dugu 1 litro sumo. Bai. 1 litro sumo itxeko azkenean bidadia 200 kilo zagar. Vale. Orduan, hau zabaltzen dugu. Vale, eta gero zer gazu, pasteurizadoran o kose kremaz batian edo? Zaintzeko, Pro negoz. Ze gauza hona, hi. Iarra, Bai, pratu berdi, baina guantxe bertan gainea. Hau hartzen dugu azkenean putxero handizia honekin ozeolezko putxero handizia hartu, eta 1 litro horra bota. Eta zenbatan arte murrizten dek? Orain indogun proba hau da, 1 litro 20 ordu. 20 ordu zutan, atope. Eta zenbaten gelditze zait? Gelditzu dana da, olako... Ze goxua, hi. Olako 80 poto. 80 poto? Zenbat sekako nek? 900 da 80 bat. Ole, horrek 300 bat, bai, ostra, asko murriztu dezu ez da? Bai, hau ikusten da pixkatolan zelan dagoen likido, eta beste batzuk ditugu probak, da gelatina etaratzen dugu. Vale. Orduan horrekin beste, bueno... Hori ze hona, hola, mikuit baten, hola, osea, magret pixka eta handun foa batekin, da hoi botatzeko gainetik edo, Bai, horre, tibuju eta holan, Bai, hola, palatera, dotore gartzeko hori, onna. Bai. Oso goxua, hi. Zainare. Ikiarri hona, usaina ezin hobia. Eta hori adibidez, ze zukuk dite? Zagardontzako ateatzeken zukutikan, edo eateko ateatzeken etikan? Sumotikan, itxen dugu. Ni ez dugu pasteurizatzen, itxen duguna da, filtraje bat ere bai eman, azkenian sukaldatzen azten gera, sumua, eta orduan aldan garbixena. Hombre, pasteurizatu estik bez, zatikan hor ja sukaldatzen ja bea pasteurizatzen dira, ez da? Hori da. Oso goxua, hi. Asko gustatu zaitek, Oa! Hau hemen txelagako dut, eta urrengo baten, aukuretzako dutzeko zu? Hau zuentzako, urrengo baten erabliko dut hemen txerrezeten batiteko. Eharra ziok, oso ona. Da, gero, beste aukero bat ikusi dugu honekin, hau eta gure binagri hartu, eta mezklau, eta hain olako balsamiko bat. Orduan gozua eta azidua sartu, eta hori urrengo... Ona, bai, ospin balsamiko bat hola gazigozua hola, ez da? Hori da. Ona. A ber, ze urtetzen. Bai, hori txala edo botatzeko eta ezin hobia. Hori adibidez zoken... Bai, hori segi lanean, bai, migaina ima jolanean maitzion hemen, Honi eman, hola no? Bai, eman, azten du dena ondo, gatza botaldeo pixkat. Ez, teo bota. Bale, boteo gatza pixkat. Bai, azkenian, gauzak berriak inin bihardia, ez da? Bai, imazde. Imazde, masi. Ala izatek. Eta, zezan bernian, zen edaka arrakazta gehiena, ze saltzen da gehiena, adibidez? Txagarduak ere hor daka, sumua ere oso ondo... Dio eta gaio zuku, ez da? Bai. Eta orain jendia zain dakaguna da, Madalena txokolatia botatzea. Bai, Txokolate hor, baina Madalenak ondo ere bai, Bai. Sumuakin hor, gustu eman da,
ematio eta... Eta, zer da, kae horiek, ere bai ekologiko, ninten dezu dana, ez da? Bai, gu dana ekologikoan itzen dugu. Da horre dakana da bota irina, Bai, gero botatzei dugu azukria remolatxana, vale, gero botatzei dugu algoibarko arrautza ekologikoak, vale. Gero, gurinakin itezu edo olioakin? girasoleko olixuakin, bai. Vale. Ez dugu nahi botatzea pixka fuertio, ez dela gure sumuari, tak... Bai, zapaldu ite dio zapaldu zapori, itzen dio, ez da? bai. Eta gero impulsoria ekologikoa ere, bai. Vale, vale. Bueno, ondo. Baina, orduan, demoa ikan baldak ez, arnaz hartzeko, horre ongo zate buru belarri, ez da? Une oro. Ba, bueno, badakau, juten gara kalera, eta nahi xagu pixka gehiago eukitzea, oporrak, hola, baina oin aukeraik ez dakagu, opor gutxi. Nola banatzen dezu urtia zein diak sasoi ikan, guain sasoia, guain kimaketa bukatzen dezu nian, ze pixka lasaitu pixka tartuko zue? Bai. Oin pixka lasaitzeakuan, ibiliko gara hori, saltzen. Gusta bitxe zaigu saltzia. Hombre, Patrika bete inmerdik, Patrika bete inmerdik. Azkenean, gustatzen zaigu itxia produktua, eta gero komertzial lanak itxia ere, bai. Ze ona, bai, jendiakin aurrez aurre, bai. Eta nondik noa ibiltzen zate, gehiago saltzen dezue jatetxe eta komertzio txikita, ore bai saltzen dezue gehiago merkatutan da hola? Geixen bate bai aigera itxen, eta gustatzen zaiguna da etxez-etxe. Etxez-etxe ere bai, Etxez-etxe. Juten gara, azkenean jutezea, klientiak egotezea, hitz egin itxen dozu, nahi gustatzen zaitau, bestia, orduan tratu bat espezial hartzeu. Go ferixetan ibiltzen gara be, lehengo zapatuetan plantxin, hirugarren zapatua arrasate, eta gero hilbukaeran beti elgoibarren. Eta klientiak zaino egoten dia, gu jaisteko bai. Eta, esan duen bezala, zer da azkarrena gastatzen zaizuen produktu, ez mikatxila margonek ez urtia bukatzen, hau gehiago inberdio. Urtia, bueno, oain bastante domina dugu holan litro gehiago itxitxugu, baina sumuak inibiltzen gara hor justu. Bai, ez da? Bai, igual saldu, azkarregi saldu, o gehiago ingo dugu, o ez da erreza, oza, azkenean zagarra dakazu, X kopuru, eta horrekin inbiosuna da jolastu. Bai. Bai, egia esan, nire zagortzukoa erostea, gaina zautzen hori ekologikoan ekartze zigukekenak barazkiak, harrei hartze ziot, eta sasoia azten danian ekartzeu, arekitu 5 litroko zea formatuan, giola txortena dakara ateatzeko, nebenan usten deu, eta hortik ateatzen juteka. Baina 2-3 hilabete pasatzea eta bukatu ite zaio. Bai, gio urren urte hartzen zai, bekamen lamar. Gio hartzen dugu, gio zuri dituko izut, gio juten izizeta eta bestea eta han ibiltzen ogartzen, Etxian asko gustatzen zaigu egia esan. Baina, ez da gehiagi hartu biharrerez, hori zagartzukua, nik hainbeste gustatzen zaitek, batzutan arrotuten aukela. 1 litrua osua eango nilan. Fresko! Gio ligerito jartzei. Eta orduan, hartu berde tamainan, dana bezala bizitzan, ez alde gala. Ez gertatzen? Ni zagarduak, Ni zagardo salia naiz. Sumua piluak hau, baina... Sumua Martinentzat, semiantzat, Bai, semiantzako hori da. Ni sumu hori asko gustatzen zaitegi. Ez asko, baina txupito txiki bat ola freskoa, trak. Urria bezala. Zagarduare, baina zagardua, letan, afaltzen, lasai, astegunero goizero, zioten mango zagardua, zen mateo, zagardua goizian, oze? Goizian, soña. Bazkaltzeko, Ingatxila, Ona. Bueno, haure, askatzen izaitek eta lotu inberko jo. Nik hau mareo ingot. Hoi, marea bide, ja, rotu inde, madalen, hakin dituko ia, ez da? Vale, hau listo, ordu, talo egiteko, listo. Oso ondo. Bale, gauza pare bat aurreatzeko, aldekena hemendik handek, batzuri ale bat atea, bale? Bai. Eta gero ja, listo ukiko jau birrintzeko. Trukoen badau, zuritzeko o... Trukoen bat zuritzeko? Bai. Baina, nik azteko, bihatza ondo sartu, rast, hori betikua. Eta gero, behitu, nite zutenek, ipurdia moztu, eta golpia eman. Eta hor ia, ateitek. Ez bai hori bekustu aldek, tak? Venga, berrintzak beste bat, bi eraliko izki hau, venga, abertzen museteken. Bueno, launak, hemen txe, itzein da itzein, eta bagoaz aurraka, honek 6 itxura hartu duen. Ingo deuna da, gio, bertara, feta gazta gota, baina bukaeran, ez nahi da zeitia, bertan topatzeko. Ingo deuna da hemen de bai, aragila garbi utzi gero xerratzeko, eta bigarrengo erreportai bat ikustea jungo gea, ados? Bueno, bainauteritan gaude, eta jungo gea zornutaino,
Eta ikusiko zue, tipikoa guantxe tostadak dira, ez da zuek ite alditu zue etxian, ez? Nik ez. Zuek ogizarra danak gana, emate jo eta mekatziz la mar. Zornotzan jokungo gea eta bertan ikusiko ditugu nolako egite dituen. Guazen bertara. Kaixo eguerdion, hemen gaur Zornotzan, bertoko gian, eta gaur, Maurik eta nik, inautiritako tostada preparatuko doguz. Eta ia zuen gustokoak badiren. Gure kremazko tostadak ezagutu aurretik, esan duko dizuegu apur bat gure historioa. Proiektu hau, orain dela 4 urte eta erdi sortu zen, Mauri eta biok jarri genuen martxan. Eta, bultzatu genuen proiektu hau martxan jartzea, profesio negatik dekogun pasioa, ezta? Guretzako kindegia bizitzeko erabat da, eta beti bizi izan dugu horrela. Eta horregatik, hemen egiten ditugun produktu guztiak guretzako oso garrantzitsuak dira nola egiten ditugun. Egiterako orduan, erabiltzen ditugun osagaiak asko zaintzen dugu, lehengaiak ingurukoak izatea ahalegintzen gara, eta egiten dugun prozedura ere mimatzen dugu. 10 oreagaz egindako ogia da, prozesu luze badu, eta hori azken finean igarten da amaieran, ezta? Ze lako emaitza dekon. Bai da ogi gozoa eta gero osasuntsua da. Gure ezaugarrietako bat hemen da nire lankidea argentinarra dela. Eta orduan hori holan izan da, gure berezitasun bat eta oso nabarria da egiten ditugula argentinar produktu asko. Guren artean alfajoreak, faktura argentinarrak, eta horrek gauza gozoak izaten dira. Hemen egiten ditugu 7-8 mota desberdin, batzuk gariarekin, beste batzuk sekalearekin, eta beste batzuk espeltarekin. Beraien artean famatuena eta gehien saltzen dena da txapata. Eta gozoen artean gehien gustatzen dena da egiten dugun hojaldrea, ostorea, bebai kruasanak eta egiten ditugun kukiak. Eta gero denboraldi aldian inautirietan tostadak oso gozoak bebai gustatzen jako jende askori. Eta oraingoan, joango gara nahi baduzu ikusten nola egiten dugu zen gure kremazko tostadak. Gaur, kremazko tostadak preparatuko dugu. Normalean hemen bertoko gian egiten ditugu inauteri etapan. Beti azten gara aste pare bat arinago eta gero alegintzen gara mantetzen beste pare bat aste. Normalean inauteri epokan egiten ditugu. Normalean egiten ditugu kremazko tostadak, eta bai noiz benka bai ogiarenak egiten ditugu. Baina normalean kremazko tostadak. Lehenengo eta behin, esnea irikitan jarriko dugu. Guk erabiltzen dugun esnea inguruko esne bada, kortezubikoa, Santana esnekiana, eta oso gozoa. Botako diogu kanela pizkat eta naranja lirrinduta, eta hori hurrengo gunera arte mantenduko dugu hotxean. Horrekin lortuko dugu zapore onak hartzea bai kanela eta bai naranjarenak. Hurrengo gunean infusio hori berriro jarriko dugu egosten eta bestaldetik aldi berean egingo dugu nasketa bat. Horretarako erabiliko ditugu arrautzak, azukrea eta maizena. 3 gauza horiek nahastuko ditugu ondo eta irikitzen dagoenean esnea botako diogu nasketa horreri. Nire amumak egiten zituen baserrian tostada hauek, errezeta hau, eta niri beti guztaiat eta horregatik hemen egiten ditugu. Eta bueltatuko dugu berriro lapikora. Eta lapikoan, ez oso temperatura altuan, baina beti bai egosten egon dezala, mantenduko dugu 3-4 minutu egosten ondo. Kuriosidade moduan, kontatuko dizuet, inauterietako tostadak jaio zirela erdi aroan. Eta handik ona asko aldatu dira, baina epoka horretan egiten ziren ardoan busti eta gero txerriko ipearekin egiten ziren. Gaur egun hori aldatu da asko eta uste dugu gozora aldatu dela. Eta hortik pasatuko dugu bandeja batera. Hori utziko dugu beste 12-14 ordu osten, eta bakiko ditugu laukitzuetan, eta gero lauki horiek pasatuko ditugu arrautzatik, irinatik,
eta gero frijitu egin ditugu lapiko batean olioarekin. Eta atarako ditugu kanela eta azukre pixka batekin, gainetik botata. Depende non zagozen, era batera edo beste batera esaten da, edo tostada, torrijak. Normalean, depende nola egiten diren, deitzen dira era batera edo bestera. Egiten badiren ogiarekin torrijak izaten dira, eta egiten direnean kremarekin kremazko tostadak. Eta ja listo gongo ziren, saltzeko eta gozatzeko prest. Joseba, bueno, hemen dekozuz inautiritako tostadak. Badakizu, nahi bazuzen probeu, etorri Zornotzara bertoko gira. Eta ondo pasa inauteriak. Agur! Ai, ama, bikote, ze gauza hona letxe frita horiek, Jope, mila esker, eta pena ez dela honea ez da bat iritsi. Bestela, talu aganda geho golako pare bat jango nitun. Bezarka handi bat eta jarraitu hola, goxatzen da goxatu arazten. Guin behar deuna da hemen, behitu, gatza eta piperra botako joten mendakaten xerra pusketa hauei, eta sartaiti pasa, eta honekin elkartu. Feta gaztare bai, bertara botakoet, eta ni uste ja nasketa listoak gatela, taluakin, eta barruan sarteko. Eta zu saltxa berezi hori inbiar dezu, bale? Ingozuna da hemen, perezilian ostua bota, hola xe, beti gora, tak, txortenak hor organiko botako izkio, bertan bi batzu jale hauek, eta gero ingozuna da, hemendikan multzo bat bota, honen berdia, limoian azala, eta zeo zehaztutzen bazai galdetu jago berriro, bale? Eta, geho, olioakin birrinduko zu, eta bukaeran ja, nasketa indaka honean, siapia botako jo, bale? Gauza asko, Bai, gauza asko, baina, bueno, hemen dazkak parian danak, Bale? Venga, ire kontu, hemen olioa botako hendik, goxatzeko xerrak, eta beste alde bitu, gauza, hemen dakakena kontzentratu da, ea belingo jatela uste jat. Ea belingo jat, zeatikan. Hainbeste guztau zeitek, gure errezan hemen barruan botata, ze hemen zagarzuko alko genuen botata murrizten utzi, baina hemen lanak aurreatu eta garrizkiak ja. Botako zio horrek eta kriston sustantzia, emango ziok. Kriston agatukoak. Bueno, eta ez alde pentsatu sekula ja bertan zagardoteia irikitzia. Pentsatu bai, indekena bateko ala mekatzi da, mar, Pentsau danetik, ez da? Pentsau danetik, baina azkenean gure filosofia da, azkenean zagarra. Zagarrakin aldegun produktu guztiak etara. Asko esan dute. Zeba ez duzu zabaltzen hor zagardot deixia, ez? Azkenean zagardua, txuletia, bakilaua, da hori dana. Nire esaten diet. Hor, baitxugu lagunak astigarraga hernani aldian, oso ondo prepatzen dutenak, ara jun, eta goxatu, eta jan, da. Lizagazarreko esperientzia da, dana erakutzi, zagaztixan hundik, zelan zaintzen dugun, zagarra nundi datorren hartu, karri, eta horrekin ze produktu lantzen da. Orduan itxeguna bizitak eta gero gure produktuen katak itxitxugu. Vale. Eta nola dijo azte kata horiek bizita horiek? Nola kuidatzen dezu bizita hori? Nun jarri aldeu area bizitan juteko? Pagina webian ere bai badakagu hor, baina azkenian hau da zagarra guk sartu moduan poliki jendia ida esaten bata bestiari eta ahosagokua eta ramifikatzen guen, poliki. Zakagolako boom hori... Baina nola inbiarrek adibidez? Osea, jendia area jutek, ez venga, aurrengo hastean larun batetan egun berezia badazkazuen lotuta edo iten dezue... Deitxu, hasi... Bueno, niri aneri, eta erabakitzen dugu, gu feritxetan behibiltzen gara, feritxea gustatzen zaizkigu, eta horren arabera, zapatu atzaldia, domeka baten, o aste barruan jubilauak etorri izan dia, o zuek astelenetan jai hartzen dozuela... Osteleruak eta... Ostelerua altzeat etorri astelenian da nik hartzen ditu, hane ikastolan lanian dabil. Nola izaten da tur hori? Nondik noa ibiltzea jendia? Nola ikudeatzen dezu hori? Azten gera lehengo pixkat presentazio txiki bat, eta zagaztira sartzen gera. Hane hartzen duguna da zagaztixan, kilometro bat buelta bat dakagu zagazti guztian, bueltia ere akustegu, batzuk igual ezin duteo, zapata elegantik etortzea, eta esate, bueno, lokatza badau, ez du minikiten. Orduan, itzen dugu hor, erakusten dugu gure lanerak, han zagaztixan, lorak zelan sartza itxugun, txorika bisa, xagusarka bisa. Kontatu, ja, zedek hori xagusarta txorinka binana? Bai, guk azkenian lan ekologikoan itxugu, eta importantzia ematen diogu bertako biodiversiadiak, animalixeri,
izango ziren jartzen duguna txorik kabixak, xagusarra kabixak, gau ezolan xagusarrak lanian hasten dira, eta intsektuak... Plagak eta kudeatzeko? Bai, plagak. Azkenean 5 gramo eukitzen badu xagusar batek bere pixuan erdixea jaten du intsektutan. Bai. Orduan lantzen nahi gera, bueno, guk aukeria jartzen dugu hotela. Gero ez etortzen, o gaizkin dugu, o tegugu. Bai, hau gola moztu? Bai, hori, hau erabiliko jo. Hau xen. Hau, berdia. Vale, hau gordingo ja nik egon txala di botatzeko. Hau ne kontu. Vale, berdia garrikan bai, botatzeko. orduan xagusarren kabixak, ontzan kabixak, gero jartzen ditugu lora, romero salvia, labandak sartzen ditugu, horrek ekartzen ditu intsektu txikixak, ez dienak ikusten, baina horrek oso ona dira. Itzen dugu korte alterno, sagastixan belarra bai moztu bat, bestia ez, hori mantangorrixak etortzen dira, gustora egotea hor, eta pulgoia etortzen dian, mantangorrixak azten dira, kabiarra jaten eurena. Ona, ona. Kabiarra da. Hori dana bai. Bai, azkenian ekologiko niteko olako kudeak eta behar dituko, ez da? Bestela azkenian botatzea, ez da? Bai. Azkenian pestizidarik eta ez dugu botatzen. Orduan itxen duguna landu, bai ikasi, 4 urtean guaz, eta nik ez nak izan, ezer. Nik itxen nuena zagarra hartu, sagaztixan, zagardu hain, eta kitxo. Ez gendun, zagarra ez gendun zaintzen. Ez gendun zaintzen. Baina hasi nintzanean proiektuak da hanek eta bixo gorri ikusten da. Hasi ginean esate ziguten bota hau, eta bota hori hiltzeko pulgoia. Esan gendun. Baina hau alda eran, pestizida hau, da ekologikoa izan da, ezin da. Bueno, orduan ez dugu botako. Eta hasi ginean, ni hasi nintzen, personalmente hartu liburuak eta ikasten. Eta ikusi gendun, korte alterno. Urren urtean eman gendun korte alterno, da mantangorri pilu etorri zaizkigun, lanera, kabiarran sakaten, goia. Orduan, bueno, hor lortu gendun, bai. Una. Eta hau guztia esan dek ikasten hasia izela, ez tekit liburuk irakurtzen, hola? Baina nunditu jaiuak hau dana aurrera eramaten? Nundik ikasi hau gehiena hola ekologikon lan egiten? Ez, ekologikoan lan egiten, ni txikitatikan diakin baserrikan, behiez niekin ibiltzen ginen. Eta behiez niekin ikusten gendun, azkenian ez gendun ezer botatzen. Eta urtetzezan, beko zelaixan, ogoiko zelaixan, ibiltzezian jaten, ez nian loditxasun hori, diferentzia dutxezan. Gani txikitatik handakatori ikusteko hori eta esaten nuen. Badala, zer egin ikan badaola, no? Diferentzia, ez nia eta zagarra, baina, bueno, baserriko... baina segun zer da honor, badena hueto ateatzekela alegila, ez da? Hau geixo, nire jota zuen. Bai, nahiko hori. Hemen ibilin hau plater karratu ekin vuelta maden, hau de gau, trekin baina inberran. Venga, guazen, venga, erarki gitxastik, Bueno, ingoituguna da hemen, talotxo batzuk prestatu, platera eratzeko, hemen inbiardekena dek, behitu, martorria botako ziore bai, hau ja garbia zeudek, horrela xe, hemen ingo jauna dek, txorrota bat bota olioana, bale? Eta baita ere botako jaunek, limoian zukua, bale? Limoian zukua botako zio, erdien nahi izango, Txak, eta txak. Eta hemen txekeldituko geha, hau birrinduko deu, talotxo batzuk barazkinak ingoitugu, eta guantxe gatoz montaia egitea. Ados? Onarte lagunak. Bueno lagunak. Earra indiu gaurkoan Asier? Ni beti izate, baina hau arrautza pergitu batekin onduan, Earra indiu gaurkoan bai. Hemen, berretxiko pixkat, aragi pixkat, gazta pixkat, eta zagarran ikutuak iztona daka. Errexila gota diolako, baina horren sustantzia bai, Bueno, hola xe, bale? Hain hemen dakaun saltxa berdea botako jo gainetik eta indio gaurko saioa. Bueno, jendia animatu, hemen. Zagarra nundik erosi berduen, bueno, zagarrak inindako produktua nundik erosi berditue. Lizagazar, ez da? Hori Nunda, elgoi barren, area jun behar da, o esan dezu merkatutan ebai hote zeatela, ez da? Bai, merkauan, etxea, o gero
esaten mozu zautza etorri, tortzera playaragu, holan opor txikisa dira, eta zauditzen dugu. Eta palmerita batzukin junetxea, Hori da, bai. Otrukia. Ondo. Eskerrik asko etortzeatik hore bat hemen izatia, eta jarraitu, hola, gure landak eta zagastia gondo zaintzen, guri holako produktuak hartzeko. Eskerrik asko, nauzi. Eskerrik asko. Da, dakate opari bat zuretzako, Zekarriek, zaharduaz, zekarriek. Ente hau naiz ibiltzea dela korrika, Andriak inda, Holanda. Bai, izetan inian bi, zagaztitan gaina, bai. Izetan inian korrika, mekatzi lamar. Hemen dakate oparixa, azkenian... Izagazar, zagartoki xai. Korrika itxeko. Izeta tarraga loro, aurten zagaztian honekin ibiliko no, baina, haitu gan, Eskerrik asko, placer bat hemen izatia, jarraitu hortan esan bezala, eta zu ere, bezarka da hondi balaunak. Aio!